Bueno, orain errotak itxi dagoz, martxan. Baina errotea ezagutu dugunok, aurretik ezagutu dugunok, dakigune da, erroteak lehenengo behar duguna dela presea. Presea zer da? Presea da erreka baten egiten dan horma haundi bat, harri lodiekaz da leukiekaz. Da horrek egiten dau, uraren nivela jaso. Da lehen etorrena holan segidan, hor lotu egiten da, eta gora etorten da ura. Da hartzen dau, alture bat hartzen dau. Behar bada 3 metro, 4 metro. Da hor sortzen da uraren jeuskera. Da uraren jeuskera da, erdera esaten dara, salto de agua. Da horrek ematen dut, hori da errota baten indarra. Zenbat eta presea gorago igon, erreka barruan, osak errekaren zerean, errekean bertan, eta gorago igon, urak eukingo dau indar gehiago.